Hamarnaka pertsona elkarretaratu dira polizia etxe kanpoaldean, atxilotuei euren babesa erakusteko asmoz. Benegon behar dugu deno sustego batera, esatera elkartasunez dela delitua, mugarik ez dugula nahi, eta arrazakeriarik ez. Beraz, horregatik gaude hemen, eta gaurkoan oso larritzat jotzen dugu denok, eta ikusiko dugu zertan gelezen. Etxe bizitzarloan, gune pentsionatu izendatu dute gaur errenteria. Izendapen hau jaso duen lehen herria da Euskal Autonomia Erkidegoan, eta honi esker, hainbat neurri jarri ahalko dituzte martxan herritarrei alokairuekin zerikusia duten bizi baldintzak errazteko bidean besteak beste. Eguerdion guztioi eta ongi etorri gaurko albistegira. 100 egun bete ditu gaur Imanol Pradales lehendakaria buru duen Eusko Jaurlaritzak. Hala, herritarrek Euskal Autonomia Erkidegoko gobernuaren lana baloratzeko aukera izan dute EITB Focus inkestan, baita alderdi ezberdinetako buruzagiena ere. Jaurlaritzaren egitekoak proba gainditu du 5,89 batekin. Talde politikoen arduradunen artean berriz, Pradales eta Otxandiano dira ezagunenak. Biztanleriaren ia 180 eta 175 dakite nortzuk diren urren ez urren. Lehendakari karguaz jabetu zenetik, 100 egun bete ditu Pradalesek Ajuriaenean. Maria Ubarretxena bozeramaileak lehenengo 100 egunetako balorazioan nabarmendu duenez, Eusko Jaurlaritzaren lehentasuna da entzute eta elkarrizketa aktiboari eustea. 100 egun dena betetzeko nahikoa izatea gustatuko litzaiguke, baina badakigu denbora behar dugula horretarako. Lanean jarraituko dugu egunero, ilusioz eta ambizioz. Autoexigentziarik handienarekin eta arriskatzeko beldurrik gabe lehendakariak lehen egunetik esan digun bezala. Euskal Herritarren itxaropenak betetzeko lan eta akordioen bidez, ongizatean hasteko, autogobernu gehiago izateko eta Euskadi berezko ahotsa duen eragile globala izan dadin. Bizkaiko, Gipuzkoako eta Arabako herritarrek Imanol Pradalesen kudeaketari 10-tik 5,89 nota jarri diote EITB Focus inkestaren arabera. Bizkaitarrak izan dira Eusko Jaurlaritzari puntuazio onena eman diotenak, bataz beste 6,24koa. Gipuzkoarrek ia 5,8ko eman diote eta arabarrek aldiz 5,5koa. 75 urtetik gorako herritarrek eman diote notarik altuena ia 7koa. Datu esanguratsua utzi du EITB Focusek, izan ere alderdi guztietako boto emaileek 5tik gorako nota eman diote Eusko Jaurlaritzaren jardunari. Eusko Legebiltzarkideen ezagutzaz ere galde egin du inkestak eta 10 pertsonatik 9 ezagutzen dute Pradales lehendakaria, Peio Otxandianok 175ko ezagutza maila lortu du. Bien bitartean Eusko Jaurlaritzak legealdi honetan 17 lege aurrera ateratzeko asmoa erakutsi du. Hemos aprobado la previsión legislativa que será remitida al Parlamento Vasco. Una veintena de leyes, 17 en concreto, entre las que se encuentran, por ejemplo, la Ley de Actividad Comercial en Euskadi, la Ley de Agilización y Simplificación Administrativa, la Ley de Transparencia de Euskadi, la Ley de Igualdad de Trato y Lucha contra la Discriminación, la Ley de la Comunidad Vasca en el Exterior o una nueva ley de universidades. Bozeramaileak iragarri du, hurrengo urriaren 7an, Pradales lehendakariak bilera egingo duela Baionan, Jean-René Etxegarai Euskal Hirigune elkargoaren lehendakariarekin. EAJko herrialde batzarretako kideen aukeraketa abian da. Alderdiak jakinarazi duenez, prozesua datorren azaroaren 23 eta 24 arte luzatuko da Araban, Bizkaian, Gipuzkoan, Nafarroan, baita Ipar Euskal Herrian ere.
PSEk zehaztu du jada noiz gauzatuko duen bere 10. kongresua. Otsailaren 14 eta 16 bitarte ospatuko da ekitaldia eta bertan erabakiko dituzte Euskal Autonomia Erkidegoko Alderdi Sozialistaren zuzendaritzako hainbat kargu. Zazpilagun atxilotu dituzte gaur Hendaian, migratzaileei modu antolatuan laguntzea egotzita. Astelehen honetan deitu zituzten pertsona hauek gaur goizeko 9:00 Hendaiako komisaldegian agertu zitezen. Haien elkartasuna eta babesa erakusteko, 10 herritar elkartu dira polizia etxe kanpoaldean eta egoera gaitzetsi dute. Elkartasuna kriminalizatu eta zigortu nahi dute. Herritarrok behar dutenei laguntza emateko aukera mugatu nahi dute. Frantziako gobernuari elkartasunaren justifikaziorik gabeko errepresio hori bertan bera utzi dezala eskatzen diogu. Eta ekintzaile hauek eskubide guztiak pertsona guztientzat babesteko eta bermatzeko egindako lanaren garrantzia aitortu behar du. Pertsonen zirkulazio askea oinarrizko eskubidearen errespetua berresten eta exigitzen dugu. Militanteen jazarpen polizial eta judiziala geldiaraztea eskatzen dugu. Estatu hutsegite baten faltak arintzen baitituzte. Elkartasun hori ez da delitua. Utz diezaiogun harrera herria egunez egun eraikitzen dutena kriminalizatzeari. Benegon behar dugu denos ustengo batera, esatera elkartasunez dela delitua, mugarik ez dugula nahi, eta arrazakeriarik ez. Beraz, horregatik gaude hemen, eta gaurkoan oso larritzat jotzen dugu deno, eta ikusiko dugu zertan gelditzen den. Eskualde honetan harrera herria girela, behin eta berriz erakusten ari gira, eta beste behin hori erakustera etorri gira goizuntan honera. Gaur izendatu dute errenteria gune tentsionatu ez etxebizitza arloan. Hala, Euskal Autonomia Erkidegoan izendapen hau jasotzen duen lehen herria bilakatu da. Bertan izan da Udane Arbeo. Errenteria gune tentsionatu izendatu dute, aurreneko udalerria da Euskal Herrian, Aizkaotegi alkate eta Denis Itxaso Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailburua izan dira goizean egin duten ekitaldi publikoan. Bertan iragarri dute datozen 3 urteetarako plangintza sorta adostu dutela, hartu diren neurriok alokairuen prezioak mugatuko dituzte, amaitzen diren kontratuentzat urtebeteko 3 ezoiko luzapen ezarriko dituzte eta edukitzaile handientzat muga indartuak ezartzea ahalbidetuko dute besteak beste. Jakitun garelako, eremu tentsionatuaren izendapenak bere horretan ez duela etxebizitzaren errealitate gordina irauliko. Garbi dugu ikuspegi integralarekin lan egin beharko dugula, erabilera turistikoak mugatuz, etxebizitza publikoak, etxebizitza oroar eta etxebizitza publikoa gehiago sustatuz, etxe hutsak mobilizatuz, gaur egungo parkea birgaituz eta zailan dutenei, zaurgarrian direnei sarbidea errazteko babes sistemak sendotuz. Beraz, planaren garapen osoa izango du udalak helburu datozen urteetan. Guk konpromiso bat hartu dugu Jaurlaritza gisa lege horri, estatuko lege horri ahalik eta etekin handiena ateratzeko. Eta horregatik, zonalde edo eremu tentsionatuei edukia eman nahi diogu legeak esaten duenetik haratago. Eta horregatik, adosten ari gera plangintzak, 3 urteko plangintzak. Euskal Autonomia Erkidegoko arartekoak gazteen arteko jarrera matxistak aztertu ditu. Txostenaren arabera, espazio publikoa da sexu diskriminazioa gehien islatzen den eremua. Izan ere, 2021an, 14 eta 29 urte arteko neska eta emakumeen ia erdiak jasan zuen diskriminazio mota hori kalean. Bestalde, aldin bereko mutil eta gizon kopuru esanguratsu bat mugimendu feministatik urruntzen ari dela ondorioztatu du ere azterlan honek.
Datorren urriaren 10-etik aurrera, Nafarroako Osasun Zentro Oroko zentralita bat izango du. Halaxe jakinarazi du Fernando Domínguez Osasun Kontseilariak Parlamentuko Osasun Batzordean. Erreminta honen bidez, herritarrek itxaron zerrendan erregistratzeko aukera izango dute, baldin eta linea okupatuta badago. Nafarroko Osasun Zentro guztiek urriaren 10-etik aurrera zentralita adimendunaren sistema izanen dute, pazientei itxaron zerrendan sartzeko aukera ematen diena, linea okupatuta egonez gero dei automatikoa jasotzeko. Fernando Domínguez Osasun Kontseilariak iragarri du Nafarroko Parlamentuko Osasun Batzordean. Telefono linean kolapsoa ekiditeko ateratako neurria da, maiatzean abiatu zena proiektu pilotua. Ante esto se ha instalado una herramienta que hemos denominado centralita inteligente, en la que si al llamar al centro de salud la línea está ocupada, el usuario puede marcar el número 8 para que desde el propio centro le llamen sin necesidad de rellamar de forma constante. Esa llamada queda en cola de espera, en la misma posición que si el usuario siguiese al teléfono, y cuando le llega el turno se le llama automáticamente por parte del centro de salud. Urriaren 8an ezarriko da tresna hori Bianan, Bilatortan eta Aion, eta urriaren 10ean Antzinen eta Urantzian. Horiek dira sistema hori izanen duten sareko azken osasun zentroak. Pero la realidad es que ha sido una medida que está dando grandes resultados, están mejorando la accesibilidad, la percepción de la ciudadanía y el trabajo a nuestros administrativos. Jada instalatuta dauden zentraliten emaitzen datuak eman ditu Domínguezek. Zeinetan, 85,88% erabiltzaiekin hitz egitea lortu duten. Osasun departamentuak uste du gainera, sistema berriari esker, alferrikako 67.000 telefono dei eragotzi dituztela goizeko 8 eta 10 arteko tartean, eta 26.000 dei berriz 10 eta 12 artekoan. 103.000 telefono dei guztira. Hala ere, Domínguezek argi utzi du urteetan egin ezin zena ezin duela hilabete batzuetan konpondu. Palestinarekin elkartasuna erakundeak baraualdia antolatu du ostegun eta ostiral honetarako Hego Euskal Herriko hainbat udalerritan. Herritarrek Palestinaren aldeko elkartasuna erakutsi ahal izateko. Ekimena Altsasun, Bilbon, Donostian, Gasteizen eta Iruñean jasoko da. EHU genero indarkeriaren aurkako espedientea ireki dio sare sozialetan hitz matxista, homofobo eta faxistak plazaratu zituen irakasleari. Zuzenbideko fakultateko langile da berau eta azken egunotan protesta ugari egin dituzte ikasleek irakasleak klaseak emateari behin betiko utzi dezan. Espainiako Ministro Kontseiluak 156 milioi bideratuko ditu Euskal Y-aren arkauteko lotunea eraiki ahal izateko atzoko bileran onartu zutenaren arabera. Pedro Sánchez buru duen gobernuak Eusko Jaurlaritzaren esku utziko du azpiegitura honen eraikuntza. Espainiako Ministroen Kontseiluak 156 milioi euroko inbertsioa onartu du astearte honetan arkauteko lotunerako, Euskal Y-koa deiturikoa Nafarroarekin lotzeko. Ministroen Kontseiluaren osteko prentsaurrekoan Pilar Alegrian ministro bozeramaileak azaldu duenez, Euskal Y-koaren azken lan handia da, urrats erabakigarria, eta Euskal Autonomia Erkidegoa gainerako herrialdekin abiadura handian lotzea ahalbidetuko duen oinarria. Va a permitir un paso crucial, es la última obra de esa Y vasca, es la base, como nos explicaba el propio ministro Puentes, la base que va a permitir
unir la comunidad de Euskadi ya con la península y, como les decía, es un nudo fundamental que tiene una inversión de 146 millones de euros. Arkauteko lotura Gasteizti gertu dago eta Euskal Herriko 4 hiriburuekin eta Frantziako estatuarekin lotzeko adarri zerbitzu emateko bideak izango ditu. Madrildik beraz behin betiko pauso eman dute Euskal Herrikoa penintsulako gainerako lurraldekin lotzeko, eta hori gauzatzeko Espainiako gobernuak Eusko Jaurlaritzari utzi dio Arkautiko lotuna egiteko obra. Proiektu honen xedearekin lehenengo trenak 2027 amaieran edo 2028 ibiliko dira probetan. Dena den Euskal Herrikoaren Arkauteko lotunea Jaurlaritzak eraikiko duela adosten duen hitzarmena azaroan sinatuko da Mario Ubarretxena bozeramaileak iragarri duenez. Espero da azaroan sinatuta egotea dagoeneko hitzarmen hori, Arkauteko lotunea egiteko, 156,3 milioi eurotan dago estimatua obra hori, eta guk uste dugu berri on badela, hitzarmen honek Jaurlaritzari albideratuko diolako guk obra horiek egin ahal izatea, eta hauia prozesuan beste pauso bat izatea. Bestalde, Adif enpresak bere gain hartuko du lotura horren trenbide gainegituraren garapena, 34,7 milioiren truke. Nafarroako hezkuntza sistema publikoko sindikatuek agerraldia egin dute gaur Iruñean pasaden asteko greba orokorraren inguruko balorazioa egiteko asmoz. Bertan izan da Irune Rejano. Hezkuntza publikoko sindikatuek gaur agerraldia egin dute hemen Iruñan joan den ostegunean greba deitu zuten eta balorazio ona egin dute, hala ere Nafarroko gobernuaren jarrera kritikatu dute eta datorren urriaren 29an kalera aterako dira berriro hezkuntza publiko duina eta kalitatezkoa eskatzeko. Hezkuntza publikoko sindikatu guztiek asteazken honetan iragarri dutenez, beste greba egun bat eginen dute urriaren 29an asteartearekin Nafarroko hezkuntza publikoan irailaren 26ko mobilizazioen ostean departamentuak erantzunik eman ez duelako. Joan den ostegunean grebak izan zuen harrera ona azpimarratu dute sindikatuek. Nafarroko gobernuak ezin du ezikusiarena egin. Gure aldarrikapenek badute babes zabala. Sindikatu guztien babesa du, irakasle guztien babesa du, baina baita ere talde parlamentario gehienen babesa. Hortaz, dagokie behingoz gurekin esertzea eta negoziatzea. Hala ere, astebete pasada eta gobernuaren erantzun eza salatu dute sindikatuek. Haien haserrea adierazi dute eta kalitatezko hezkuntza publikoaren alde agertzeko deialdi berria egin dute. Izan ere, grebara eraman dituzten arrazoiak bere horretan mantentzen dira. Dei egiten diegu Nafarroko parlamentuko talde politiko guztiei arduraz jokatzeko. Halaber, dei egiten diete parlamentuko talde politiko guztiei haien aldarrikapenek behar duten inbertsioa lortzeko ahalegindu daitezen, aurrekontuak adosten diren heinean. Beraz, urriaren 29an grebara joanen dira eta ez dute deusestatzen mobilizazio gehiago egitea. Nafarroan garbitzaile gisa lan egiten duten 2 emakumeren egoera salatu zuen atzo Labek. Mugikortasun mugatua dute 56 urteko 2 langileek. Takataka eta gurpildun aurkia behar dituzte ibili ahal izateko eta hala ere Iruñeko 2 ikastetxetan lan egitera behartu ditu gizarte segurantzak. Nazioartean, egoera geroz eta larriagoa ari da bilakatzen ekialde hurbilean. Izan ere, azken orduotan Iranek Israel erasotu du 200 misil balistiko jaurtiz.
Badirudi ekintza hau armada sionistak, Hamas eta Hezbolako buruzagiak erail izanaren erantzuna dela. Bestalde, Israelek Libanoko lurrezko inbasioarekin dirau. הם יבינו. נעמוד בכלל שקבענו. מי שתוקף אותנו, אנחנו תוקפים אותו. The United States is fully supportive of Israel. As I have said, I will always ensure Israel has the ability to defend itself against Iran and Iran-backed terrorist militias. Zinema, argazkigintza, erakusketa eta bertso gomendioekin datorkigu gaur gure kolaboratzaile Irati Agirreazkoenaga. Aurrera, Irati. Euskal emakume zinemagileen zikloa urritik abendura izango da Donostian eta Gasteizen. Egileek beraiek hautatutako dokumentalak eta fikzioak izango dira ikusgai Donostiako Tabakaleran eta Gasteizko Artim Museoan. Egietako gehienek euren lanak aurkeztuko dituzte bi hiri hauetan eta edizioa osatzen duten fikziozko filmetan eta dokumentaletan emakume zinemagileek luze eta zabal hitz egin dute emakumez, euren buruaz, euren lankidez eta dizkidez. Bata bestearekin antz handirik ez duten 3 erretatuk moldatzen dituzte zuzen ere, egongo diren 3 figura. Alde batetik aurten mendeurrena duen Nestor Basterretxea, Señales de vida Nestor Basterretxea lanak, Gentzane Martínez de Osaba eta Alejandro García de Vicuñarenak, Elvira Zipitria, frankismo garaiko ikastoren aintzindaria, Maider Oleagaren muga, deitzen da pauso izeneko, denboraz, kanpoko elkarrizketa eta azkenik Eulalia Abaitua, 19. mende amaierako eta 20. mende hasierako Bilboko argazkigintzaren aintzindaria, Ainhoa Urgoitia eta Enrique Herreiren Norberaren gela lanean agertuko da. Historio pertsonalagoak ere dakartzate, Amaia Nerikanek eta Arantza Santestebanek lehenak 5 minutu lanean aztertzen du zein latza den ama gazte batentzat eta semearentzat, aita urruneko espetxe batean preso egotea eta bigarrena berriz hausnarketa serio eta gordin bat egiten du 918 gau lanean. Eta kontatzen du zer nolakoak izan ziren berarentzat espetxean eman zituen 918 gau haiek eta zer distantzia dagoen. Azkenean kartzelan sartu zen emakumearen eta presondegitik irten den emakumearen artean. Emakumei buruz hitz egiten duten emakumeak beraz dira denak, baina baita gizonez ere, bizitzaz, borrokaz, lanaz, modu kariñoson edo kariñoaz, adizketasunaz eta amodioaz diardute guztiek eta guztiaz mintzatzen diren emakumeak izango ditugu bertan euren ahotsekin. Eta Euskal Herriko lehenengo argazki topaketa antolatu dute urriaren 5ean, larunbatean, Aretxabaletan. Argazkilaritzaren aldeko apustua egiteko eta tokiko talentuari balioa emateko asmoz aurkeztu dute edo sortu dute argazki.eus Euskal Herriko lehen argazki topaketa hau. Urriaren 5erako Aretxabaletako udalak antolatu du Arkupe kulturetxean. Egitaragua 8 hitzaldiz eta erakusketa kolektibo batez osatua egongo da. Eta topaketaren bidez Euskal argazkigintza garaikidea sustatu eta balioetsi nahi izan du antolakuntzak. Euskal Herrian bizi diren egilei, lurraldean garatutako proiektu artistikoei, dokumentalei eta pertsonalei zabalpena ematea.
Euskararen etxea plazara, erakusketa edo izen hori daraman erakusketa ibiltaria. Paratu dute EHUk leioan duen egoitza markatu. Erakusketaren helburua euskara aintzinako hizkuntza izateaz gain, gaztea, zirraragarria eta eraikitzen ari den hizkuntza dela ezagutaraztea da, eta baita munduko hizkuntza aniztasunaren parte dela nabarmentzeare. Euskararen etxeak eta Bizkaiko Foru Aldundiak antolatu dute erakusketa EHUko kulturaren laguntzarekin, eta dagoeneko irailaren 21 atzotik aurrera, duela 2 egunetatik aurrera, hor dugu ikusgai abenduaren 4 arte egongo da Leioako kampusean. Erakusketa Bilboko Euskararen etxean dagoen Euskararen interpretazio zentro berriaren lagin bat da, zentroko edukietatik abiatuta sortu baita. Euskararen etxea plazara erakusketaren helburua zuzen, esan bezala, euskara hizkuntza, horrelako hizkuntza aintzinako zaharra izateaz gain, gaztea ere badela ezagutaraztea da, eta komunikatzeko gaitasuna duen hizkuntza jakina. Horretaz gainera, bisitariek, hau da, aurreratzen diren bisitariek haien testigantzak ere utzi ahal izango dituzte euskararekin duten harremana aztertzea xede duen arien jolas baten bitartez, bai eta galdera irekien bitartez. Eta hitz kantatuak eta literatura espekulatiboak bat egingo dute Gutun Zuria Zabaliken hitzordu berrian. Hau da, bertso saio espekulatiboa. Egongo da Bilboko Alondegiko, auditorian urriaren 22 arratsaldeko 6:30. Usue Alberdi, Miren Amuriza eta Unai Iturriaga. Gure aldetik besterik ez. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Ondo izan eta bihar arte. Thank you.